Autozensurari buruz hitz egin nahi dugu. Ze gaitasun daukan pertsonak kanpotik hitz bat entzun ondoren, boikoteatzea edo boterea ematea hitz hori gure sentimenari baino. Guregan egiten dugu zentsura jakin gabe. Otra vez. Zentsurak limitatzen digu, baina gu sorkuntzan irikin geha. Sortutakoak 17 eskatu genuen, pieza luze bat sortzeko, eta performance eta dantzaren inguruan lanketa bat egiteko eta investigazio bat. Erabaki dugu duo bat izatea telebistakin batera, Ibon da telebistaren isla da eta alderantzi. Gure bizitza gehi improvisazioa landu ditugu eta horrekin bide ezberdinak hartu ditugu. Toma bat hartu eta improvisatzen nora eramaten gintuen. Bageneuzkan puntu finko batzuk, landuna egin dituen puntu finko batzuk, pixkanaka gauza onditzen junda eta beste gauza estimulo edo beste referentzia ezberdinak bilatu ditugu eta gure unibertsoa sortu dugu. Erronka moduan planteatzen dugu denbora guztian pieza. Daude elementu batzuk, imagina, ahotsa eta mugimendua. Eta hoien inguruan denak dira erronkak. Erronkak eraman gaitu sortzea, ez direkzioak, ez zuzenketak, eta hori da sortzen dugun dikontomia, ez? Ez genuen diseinatua hau. Izan da, ondorio bat eta emaitza bat.